Espagetiak Suzirentzat. Suziri gauza pilo bat gustatzen zitzaizkion. Txakurrak, katuak, globoak, jolas parkeak. Eta ilea apaintzea, lazo haundi-haundiak jarrita. Parkera joandakoan gaztelurik handiena egiten zuen ondarretan. Eta plasta-plasta zapaltzen zuen gero. Baina beste ezer baino gehiago espagetiak gustatzen zitzaizkion. Egunero jaten zituen. Ai, egunen batean nazkatu egingo da, esaten zuen amak. Baina nazkatu beharrean gustura jaten zituen beti. Ez zuen besterik jan nahi. Eta gauerako etzen batere gelditzen. Fideo bihurtuko da aurki, esaten zuen amak. Etzen alakorik gertatu ordea. Behin batean, katu bat aurkitu zuen Suzik, parkean. Ara, espagetiak, horize behar nuen nik, esan zuen katuak. Eta ale luze bat hartu zuen katuak. Ez asmatu zertarako erabili zuen. Geroago, txerri batekin egin zuen topo. Ara, espagetiak, horize behar nuen nik, esan zuen txerriak, eta bi ale hartu zituen. Ez asmatu zertarako erabili zituen. Ondoren, txakur bat azaldu zen. Aiene, espagetiak, horize behar nuen nik, esan zuen txakurrak. Eta ontzi osoa uztu zuen bere poltzan. Ez asmatu zertarako erabili zituen. Eskerrik asko espagetiengatik, esan zioten lagunek Suziri itzuli zirenean. Tori, gozetuta egongo zinela pentsatu dugu. Orduan, frutari begiratu zion Suzik, eta animaliek Suziri. Aizue, eta zergatik fruta? Galdetu zien Suzik. Neri espagetiak besterik ez zait gustatzen. Sagarrak udazkeneko eguna izetzuen gustoa du, esan zuen txerriak. Gereziak udako arratzalde pasen gustoa du, esan zuen katuak. Eta platanoak oian berde basatiaren gustoa du, gehitu zuen txakurrak. Zein gozoa! Ia espagetiak bezain ona, esan zuen Suzik, eta jan egin zuen fruta. Aizue, oraindik gozeak nago, esan zuen Suzik. Denok gaude gozeak, erantzun zuen txakurrak. Goazen ba orduan, zeren zain gaude, gehitu zuen Suzik. Begira, espagetiak denontzat, egin zuen oihu Suzik. Eta ez asmatu zertarako erabili zituzten.